Kaixo, arratsaldeon, Aitor Etxebarria naz, Gerniken jaioa, 1985, musikarize eta konpositorie. Eta, eskerrik asko lehenengo eta behin 2022ko gutun zuriara gonbidatze gaitxik, parte hartzie lujo bada, eta, azken urtietan ibilinaz ni zinemarako soinu banda originalak konposatzen, eta ondo nabil, holako lanatan, asko guztita jazte. Eta, badau hor kasu interesante bat, Cristina Iglesias artistaren ondalea obraren sortze prozesue grabeban Asier Altuna zinema zuzendarizek, eta, nik aukiot suertie, sortze prozesu horreri eta pelikula dokumental horreri musike konposatzeko, ezta? Eta, azkenien zinema munduen lan eitxie da pasada bat, eta badan zinema munduen, baina gane artista baten obra bateri buruzko sortze prozesu bateri soinue jartzi, edo konposaketak eitxi horren inguruen, badaia lujo bat dela letxe. Eta, Cristina Iglesias moduko artista baten obra hain importante bateri buruz, ero baten kontekstuan konposaketak sortxie, postu eitzen deu, postu eitzeste, baina bai da lan bat, responsabilidade handikoa, ezta? Azkenien nik niren konposaketak bebai beti fijetan asko eta asko influitezte nire musika karreran eta sobre todo komposizio originalatan artiek generalien, ezta? Bai arte plastikoak, zinemak berak, eskulturak, arkitekton gauza, estruktura arkitektonikoak, diseinuak, modiek, eta beti guztitzen gazte fijetie testuratan, ez da azkenen testurak kasi zinien bebai, aunque ezin ikutu bera pelikuliero, bera proiektzioa ezin ikutu, emotetxu sensazio bat, ez da, alda izen ligorra, alda izen oso suabie, oso asperoa, eta ondalea obrie, hasi nintzen ereitzen konposaketak pilo bat fijen nintzen Cristina Iglesiasen obriek dekon teksturie, Asier Altunak zelan testura horrek grabe bazen, itxasoan influentzize Asier Altunak grabaketatan, eta zelan aldatze zan arkaitzen testurie, kolorie, percepzioa, gure percepzioa denborien pasoagaz, uren pasoagaz, uren zaratiegaz, eta asko guzti jazten hartxie, traduzi dutie, por ejemplo, akorretanaz eszena bat, nun egon zan pertsona bat soldetan, pieza diferentiek, Cristina Iglesiasen ondalea obraren pieza diferentiek, eta derrepentien zelan zauen soldadurien soinue, pasen nintzen egunek topetan
frekuentzi esaktoa topetan, ze frekuentzi emanetan ban, exactamente teknologiko, topetan nire sintetizadorakaz, ze frekuentzi esakto analizetan, ze frekuentzi esakto ataraten ban soldadura horrek, eta jokatu bai publikoak ez noteti eserdan soldadurien frekuentzi naturala da bien ataten, eta nik sartzen eman sintetizadore bat beko kapa batetik, eta ez noteti eta soinu banda, niri guztetik asko soinu bandatan, sobre todo dokumentalatan, ez molestetie ezebez musikiek, aportetie, apoietie, sentsazioak gure basun aldatzie, baina ez noteti musikari zen eskue, ezta? Hor ganera super importante da, ganera dau Cristina Iglesiasen eskue, beragaz lan eitzen dabizen hainbat bere ekipoko pertsonan eskuek lanien, zuzendari baten eskue, azeraltuna zuzendari zen eskue, fotografi zuzendari zen eskue, osatzen nik ez da gure nire eskue notetia ezebez. Eta horren guztazten pilo bat hori sortxe prozesue, landuti, ez da topeti, ederbendi kriston pieza gigante bat bajatzezan helikoptero batetik, ikusten bazuen dokumentala ikusko zuen, bajatzezela pieza batzuk Donostitxik Irlara eroateko piezak, helikopteroan bajatzezien da behin, bajatzezan pieza bat, da zelako zelatetet da hori just hori frekuentzi esakto hartu, traduzi du musikara, topeu frekuentzi esaktoa, eta hori sortze prozesue, por ejemplo, izen da azken urtietako berez izenetakoa. Ez tekozu beti suertie egoteko lanien sortzen musika bat beste disiplina bateko artista bateri buruzko dokumental baterako, eta horren izen da gozada bat. Ez da izen erreza mimetiz eta traduzi dut soinu horrek musika instrumentoatara, eta ez noteti hainbeste musikari zen eskue, baina nik usten dut lortu zela, asko jokautut glitch elektronikoakaz, errore elektronikoakaz, zemotezten bertan lan etxeko pilo bat bideo, eta obviamente ikustez pilo bat bideo zati, pilo bat ez dizenak igual joan pelikula, eta prozesu kreatiboko imagen asko, soinu asko eta bat, eta errorietatik eta ez da euren soldetako momentuen txisparratazo bat utetan badan, hori nik errore moduen hartu eta hori glitch elektroniko batara traduzi du, eta beten dau pasaje bat, azten klik, justo frekuentzi esaktoagaz, berak soldaduriek atateman frekuentzi esaktoagaz, baina azten da como estereoan, klik, berarre batetik bestera, eta derbendin da, ez dakizu nik ondinok, ikusten dute, beste gunean zinen ikusin eban, eta ostras, ez dakitz badan soldadurien zaratu originala, edo badan nik sortu niko zeuzer, hori joku eitxek egiz esan, asko mosten dira, azkenin nik ezin, dut nire zelan topeu frekuentzi esaktoak, zelan traduzi du olako sonido realak, sonido obra bateko, ez da obra bateko sonido realak musika instrumentatara ekartzie. Egiz da bai dauzela gero dauz pianorako komposizio bat, azkenien, baina bai topeti harmoni bat, ez da, como derbentien, hau soldaduri ezer dau, ez da, la minorrien dau, ero, ez da, topeti zaratieri, ero zarata naturalari harmoni bat topetie. Eta egiz da,
jo, derrepentien fijetan zaren nien, bueno, ineban piano komposizio bat azkenengo, ez da, kreditotarako eta gero kreditotarako, eta momentu baten itsasoko eta barku baten zaratien frekuentzisek gure nebazen empateu piano horregaz, eta aldatu neban nik piano piezie beste tonalidade batera eta kontrolatu nintzen, joe, ez tegu empatetan hain ondo, ez da traduzidu hain ondo. Eta, bueno, bari, pasan gozada badala itxen horako lanak, beti ikesten dela, nik beti izaten da, gaur etxoten musiki ez dela bizarren gotena, baino hobi hau, oza, beti nabiela ikesten, da holako prozesu kreatibak eta holako pertsona interesantikaz eta beste mentalidade bategaz dauzenak elanien, niri bai laguntxezti euretik apur bat ikesi eta hori be nire sortxe prozesuetara eroatie. Así que, bueno, hori zen da nire pintela datxue, eta eskerrik asko, Bilbotik ikusten gara eta eskerrik asko danari.